Arratsaldeon guztioi, ordu bete edo falta da Donostiako aste nagusia asteko, eta donostiarrentzat egia esan agian gehiago da gure festa eguna, San Sebastian eguna, baina egia esan behar badugu azken urteotan herri ekimenetik emandako bultzada dela medio aste nagusia ere gero eta herrikoiagoa eta gero eta geureagoa denez, badauzkagu aurretik ongi pasatzeko egun batzuk. Beraz, donostiarrak ongi pasa, gipuzkoarrak ongi pasa, Euskal Herriko zazpi lurraldeetatik etorri zareten guztiak ongi pasa, eta atzerritik etorri zareten guztioi ongi etorri Euskal Herrira. Hemen lurralde abegikor bat, lurralde goxo bat aurkituko duzue, eta asko maiteko zaituen gizon emakume ugari aurkituko duzue. Ongi etorri guztioi beraz. Gaur bereziki Kataluniatik etorri bazarete, mezu argi bat igorri nahi dizuegu. Zuekin gaude, kataluniarrak zuekin gaude. Zuen borroka gure borroka da. Zuen etorkizuna gure etorkizuna da. Eta zuen askatasuna gure askatasuna da. Amigas y amigos catalanes, me perdonaréis que los diga en castellano porque ojalá pudiera hablar vuestra lengua, pero no es el caso. Son unos versos de uno de vuestros grandes poetas, Salvador Espriu, que dicen así. Y ahora decid, nos mantendremos fieles al servicio de este pueblo por siempre, jamás. Y nosotras, al pueblo vasco, nos lo recordaba el Lehendakari Aguirre. Y casi nos lo ordenaba. Nosotros y nosotras siempre con Cataluña. Gu beti kataluniarekin. Larriena da ordea, Euskal Herriaren izena erabili nahi izan dela Kataluniaren etorkizuna oztopatzeko. Euskal eredua omen dena erabili nahi izan dutela Kataluniaren askatasun egarria itotzeko. Eta horregatik etzaile gustatzen esatea Peperen sostengu bihurtu direla, Peperen sozio direla, Peperen gobernuak egiten duena babesten dutela. Horregatik, hain zuzen ere, gustatzen etzaielako katramilatu nahi gaituzte hainbat eta hainbat eztabaida faltsutan, baina ez utzi eztabaida hauetan katramilatzen.
har dezagun Kataluniako eredua. Behin eta berriro jasan dituzte halakoak. Behin eta berriro saiatu dira katalanak honetan katramilatzen, baina lortu dute, aurrera doaz eta oso gertu daude. Kataluniako Errepublika gero eta gertuago dago. Eta Kataluniako Errepublika hurbiltzen den neurrian Euskal Errepublika ere gertuago dago. Aldiz, Kataluniaren askatasuna urruntzen baldin bada, gure askatasuna ere urrundu egingo da. Beraz, asko jokatzen ari gara partida honetan. Euskal Herriak asko jokatzen du partida honetan. Eta Kataluniari bizkarra emanda eta kopetilun agertzen direnen aurrean, eutsi dezaiogun guk tinko askatasunaren aldeko borrokari. Borroka honetan gu ere katalanak gara. Eta Luis Llachek zioen bezala, usteltzen hasia dago. Zuk bultza gogor hortik eta bultzatuko dugu guk gogor hemendik. Eta ikusiko duzue, laster eroriko da. Nosaltres som també catalans i catalanes. Visca la República Catalana. Gora Euskal Herria Librea, ta ongi pasa festak. Independentzia! Independentzia!